kontenedore batean. Orain ongi dago bere jabe berriarekin. Eta ez ahaztu, ez abandonatu zuen maskota. Atzo igandea auzoko festak ziren. Bitartean, intzidente batean lapurtu zuten. Oraindik kasua irekita dago. Kontatuko dizuegu. Orain sareetan gehienen zuntako eta eskerrako abestiarekin uzten dizuegu. Zenbat min. Hemen bueltan gaude, eta hemen dugu Jack Sparrow, arratsalde on da. Arratsalde on zuei ere. Konta ezazu, zertara etorri zara? Nire pelikula berrira prestera etorri naiz. Eta zer moduz pelikula berriarekin? Hau zaketa oso divertigarria izan da. Zer moduz pelikularekin? Oso unibertsaktu izan da eta. Eta hemen sartzen da arratsaldeko lehenengo deia, esan. Kaixo, Julen naiz. Hauek diren nire galderak. Zer izan alda tableen gainean borrokatzea eta kotxeen gainean ibiltzea? Tabloien gainean ibiltzea ez zen zaila izan, baina kotxeen gainean ibiltzea bai askotan igartzen nintzen. Eskerrik asko, Julen, orain segitu baino lehen iragarri batzuk. Nondik niopen? Bai, zein da zure pelikula gogokoena? Nire gehien gustatzen zaidana laugarrena da. Eszena dibertigarri asko dituelako, baina denak oso gustoko ditu. Beste dei bat badaukagu, bai esan? Kaixo, Andres naiz. Eta da nire galdera, zuhaitzen gainetik ibiltzea zaila izan alda? Horretan asko divertitu ginen, baina nahiko zaila izan zen, oso beldurgarria izan zen. Eskerrik asko, orain elkar